Beltzaren okerra baino are gutxiago konprenitzen dut arenatzean eta bioi ingurua eginez hainbeste jendek hartu duen jarrera. Bakea egitera etorri direla pentsatu dut hasieran. Gure artera sartu eta batzuk beltzagana eta besteak nigana etorriko zirela lasai egoteko eskatzera. Itze edozein arazo konpon daitekeela Batzuek beltza sasatzen duten iraurka. Beste batzuek ni zirikatzen naute beltzaren aurka itzelesko ukabilkada jodit muturrean. Zudurra okaran ondu eta zartatu antzera sentitzen du taurpegiaren ardian, erdian. Zuringo kabroia bota ditorain. Ez zaitez beltzekin juntatu, esaten zidan amak. Behar ez denen bat egingo dizute lehenago edo beranduago. Ni ez naiz arrasista. Kolorean erreparatu gabe jolasten nintzen aurtzaroan hauzoko ume beltzekin. Orduko espaloietan, Bob eta Bill beltzak ziren, Angelin ere bai nire lehenengo amorantea ere beltza izan zen. Zazpigarrena ere bai, bizitza guztian, arrazen artean, honezkoak egiten eta ara nordan, nondatorren tximino hau dena ondatzera. Zer zaila den arrazista ez izatea. Eskerrak moli ere beltza dela. Moli kerredimitzen ditu beltasunaren ez behar eta humanitatearen makur guztiak. Hene indar guztiak eskumuturrean bildu eta sabela jotzen saiatu naiz. Ez da kanadako mugarri bat baino gehiago ere mugitu ematen du ez diodala minik egin eta egoera konplikatzea besterik ez dudala lortu.